Ui, kaixo! Ez, naiz irurtzenera bueltatu, ez. Bueno, eske badakizue guain, Los Angelesen nau, Hollywooden. Ai, txika, beste mundu bat da hoi, beste mundu bat. Bueno, pues entre otros, Steven Spielberg, nere bizilaguna da, Bueno, eta, pues, eske deitu indiat, pues, lip da pata grabatu hartzutela, eta nola niuen, pues, naun, pelikula eta bideon mundu hontan, pues, esan diate, pues, etortzeko, hemen, fundamentu pixko bat jartzeko, eta, bueno, pues, oi, etorri naiz, ai, baina eske da, bueno, ze, nahi duzuen making of ikusi, nola ikan den fundamentuz ikusteko, ale, jarri making ofa. Dekorazio berdina prestatzen dugula herri guztietan, osea, gure kargu, te creas tú, Musika bizitza, musika zainetan. Musika zainetan. Entzutan duzu hemen dator, kumria dorrotzen gogoz abestuta dantzezazu. Horrengo lipdapa edo zer gauz, udaberria mesedez. Udan. Musika zainetan. Egun ona, ze denbora gaixoa, A ber, bueno, gauza da, egingo dugu gutxi gora bere hitz egin dut mikroa hartu behar dutenekin. Kontatuko dizuegu pixko bat nola egin behar dugun. Egingo nuke nola, hauiek sartu, tokatzen den musika zatia lasai egon. Lehenengo hartzen dutenak dira umetxoak, karro gainean egongo dira, mikrofonoa zerutik helduko da, eta beraiek mikrofonoa hartu eta hasiko dira abesten. Mikroa hartuko du, eta joango dira momotxorro guztiak, talde bat eginda, atzeraka. Izan du da oso ona! Ordun, a ber, Egiarreta, Etxarren, eta Etxeberriko zein? Bueno, neskak, zuek badakizue zein tokatzen zaizuen, zein zati tokatzen zaizuen? Zeinek abestu bat du, beltza o txuria? es que da esperanza. Begiratu bat duzu zerura. A ver, va. Oso ongi! Ahora
Etxeberrin azaldu dira Etxeberrikoak, Etxarrengoak eta Biarretakoak. Eta beraiek kantatu dute eta bota dute mikrofona eta azaltzen da hemen Izurdiagan. Orduan Izurdiagan azalduko zarete zuek, ez? Urrizola, Erro eta Izurdiaga. Ahora está el cine. Gauza bat, 21-ean, abenduaren 21-ean grabatu behar da Irurtzungo Librapa. Arakilgo guztiak, ez dakit Arakilgo guztiak konbidatuta zaudete hangoan ere azaltzera. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Esango dizuet gutxi gora bera nola den ibilbidea eta ze talde jarriko den ze lekutan. Errekorridoan dauden jende guztia, kamera beraien ondotik pasa ondoren, egin behar dugula dena korrika, Beiko parkera. Atzetik. Bai? Bai? Ongi. Horren egingo duguna da, bakoitza bere lekuan jarri. Gutxi gora bera. Egin ginen, bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan, bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Koreografia eta guztik entzia. Gure arma bakarra direla, hitza eta hizkuntza, irakaskuntza. Hitza eta hizkuntza, gure arma bakarra direla. Ze, gustatu zaizu, Martina! Kaixo! Bueltatu zara! Aretxu, zer moduz? Etorri zara gelditzeko, begira, hau da Ibon Martina Ibon. Hau da gure bekari berria, eta da supermajoa, hiruak elkarrekin egin dugu, eta be superguai. Lore, lasai, lasai. Bueno, badakizu, orain Hollywooden nagoela, ez? Ta badakizu zein daukadan bizilagun? Nor? David Copperfield. Ta truko bat erakutsi, noz erakustea? Bai, a ver, espera, Ba. Martina? Ui, desapertu inda?